Hiru egun igaro ditugu Diamantea aintzirako naturgunera hurbiltzeko eta bigarren kanpamenturaino igotzeko gero. Orain Maipo sumendiaren azken zatia egiteko prest gaude. 5.323 metroko altitudean, Andeetan, Argentina eta Txileren arteko mugan. Hauxe da egin dugun bidea eta hauexek dira gailurrera iristeko azken 1000 metroak. Kopetako argiarekin igotzen ditugu lehen aldapa pikoak, zati batzuk harritzak direnez, normalean baino gehiago ahalegindu behar dugu. Argiak gaueko iluntasuna urratuta ikusten ditugu izoztegi handiak. Euretako baten gainean geldialdi bat egiten dugu atseden hartzeko eta eguzkiaren irteerarekin gozatzeko. Hemos salido a las 5 de la mañana y hemos tomado por una canal muy empinada. Hacíamos 2 pasos para adelante y 1 para atrás. Ha sido duro, pero bueno, ahora ya ha salido el sol. Se ve todo mejor y con una vista espléndida con los penitentes que estamos empezando a ver. Penitenteak elurrezko egiturak dira eta Andetako glaziar askotan eratzen dira, baita ekuatore ondoko beste glaziar batzuetan ere. Hemos decidido cambiar de terreno y nos hemos puesto por aquí, por estos penitentes. Y la verdad es que está siendo una experiencia muy buena. Caminar por aquí es muy curioso. Estos penitentes hacen un medio metro así, pero aquí en los Andes se forman hasta de 2 metros, que no se puede ni pasar. Gure herrialdean ez gaude penitenteetara ohituta ez ditugu eta zortea izan dugu, izan ere batzuetan penitenteak metro terdi baino gehiago hartzen ditu. 2 metrotik gora ere bai, eta orduan ezinezkoa da igarotzea. Por fin, el collado. Ahora sí, estamos ya en el collado, a 5.000 metros de altitud. Y aquí detrás tenemos nuestro objetivo, el Maipo, con su cráter espectacular a los pies. Ranpoiek ipinita Maiporen kono volkanikoaren zatia handiena estaltzen duen elurrezko ordoki eskerga zeharkatzen dugu, ipar-ekialdeko muturrera joateko gailurra dagoen tokira zuzen. Cansada, muy cansada. Tengo que ir muy despacio, porque la respiración ya a poco a poco. Eguerdia da eta hodeiak berriz ari dira zerua estaltzen, momentuz ez dago ekaitzik, baina antza denez laster sortuko dira. Estos metros últimos ya son duros, ahora ya cogemos la arista y llegamos arriba. Nos vamos a tener que dar prisa porque se está tapando todo y no vamos a ver el inmenso cráter que rodea el Maipo. Y eso sí que sería grave. Elurrezko azken aldapak sumendiaren arkaitz guneko zatirik garaienera eramaten gaitu, izatez barruko galgara baten pareta da oraindik zutik dagoen bat.
5.000 metroko altitudetik gora ibiltzeko girora ondo moldatuta egon behar da. Eta guk 3 egunean bakarrik egin dugu, horregatik nekeak gero eta agerikoagoa da. Tima! Oh. Dendatik irten eta 7 ordura azkenean punturik altuenean gaude. ¡Lima! Hemos llegado. Hemos conseguido llegar a la cima del Maipo. Objetivo conseguido. Hemos salido de la laguna del Diamante, que está a 3.300. Aquí estamos a 5.300. Y nada, precioso. Un volcán muy bonito. Yo diría que uno de los más bonitos de los Andes. A la salud del Maipo. 3 egunean gainean eraman dugun kaba botila zabaltzeko unea iritsi da. Maipoko gailurra egin dugu orain 450.000 urte eratu zen krater erraldoi baten erdi-erdian dago. Topa egin behar dugu, merezi du eta. Salud. Jarraian elurra jausten hasi da, elur pinporta zehatzako esan da. Eta hortik eta gutxira ekaitza zikote den beldurrez ariniketa batean hasi gara jeizten. Mendi bat egiteko arrakasta ez da bakarrik gailurra zapaltzea, ondoren onik bueltatzea da kontua. Oraingoan 2 eguneko jaitsiera izan da Diamantea aintzirara heltzeko. Maipo sumendia gure atzean zurixka dago jaitsieran jasan behar izan genuen denboraleak zurituta.